Klaseak eta, orduan, erderaz, euskeraz... Bai, izan eke erderaz. Bai, dana erderaz. Ze maixuek izetezin erdaldunak. Maixuek kanpotarrak Bai, izaten ziren kanpotarrak, generalean, ezta? kanpotarrak, bai. Amenon zin dana maixuek kanpo. Eta kontu bat amenon zana, marro zeleko esan, meliliako esan. Carlos Saavedra, bai, korretan ez, bai. Orduko denporatako maizuen ganean badago zerbait beti izaten dana, nahiko gogorrak izaten zirela, estriktoak, zorrotzak eta hemengoak be bai? Bai, nahiko diferente zan, baina regla edarra gutxe ben eta inoz edarto emote ben regliaz be, bai. Zigorra orduan, eguneroko... Bai, bueno, egunero no izate, baina batzuei bintzet, batzuei nik ez dut hartu makilikat askoek, bat bez izango nuke, baina batzuk edarto lepu ondo astin dut eta iportizia irun da, bai. Neskak ez dakit, gero izate zan, lantzimin lotzari moduen be, igual neskei bepastako mutilen klasera karri. Eta hori izan, neska bakarra beste berroi mutile usen lekuen balotzari beti izate zan, ero belanikatu tipini, ero olako gauzak. Hori zigor modure bere, ez da? Bai, zigor modure, bai.